Alex eta Orma izan dira, bueno, estena guztiak arrabatu, eta gero montaketa lanak egiten aitu dianak. Aste honetan usteet du horik ere ez duela egin. Baina, bueno, nizete maitza hemen izan dula ez, Alex? Fallo batzu zitu, baina... Bueno, ez da ez da perfecto, beraz, barkatuko ez du, Alex. Beraz, jaso zure garaikurra. Igual, eskerrak eman ez du baita, agitzen arrebari, Ane Miren izait horri dan. Ane Miren hor mazabar. Ez, igo, ez ez. Bueno, emango ezkizu bi poltsa, bat zuretzat, eta bestea agitzen emango diozu. Ale, segon odio. Vale, gero eskerrak eman ez du baita, Iñaki Lizarraldei, bueno, Fox, utzi zigulak hor goiz oso baten eta ez dakit, igual, txanten ere bai. Ez dakit, hartzea batzen hona. Eta azkenik, bueno, hor laburmetraia egiten parte hartu du Bertso Eskolako jendeak, bat izan ezik. Protagonista nagusia Jon Plazaola izan da. Hori ja paper, bere paperaia gehitxo zan guretzat eta behar izan dugula herri profesionalan norbait, orduan Jon etorri baitezu ere. Profesionalak erarki ditu bat denok zeatela, profesionalak eta eskerrik asko zuei, ba, parte hartzen usteagatik an, zati beharki pasa dut, eta merezi izan du, egongo da beste bate bai. Eskerrik asko. Bueno, beraz, bigarren zatiari ateak irekita utzi dizkigu bintza. Eta, bueno, bukatzeko, protagonista, bueno, ozera, parte hartu dugun guzti, gihotzen bat imai arrazi ateratzeko, bintzat, hemen gaudena, batzuk ezin zen dut etorri, baina, bueno, ez doktorea ikusten dut, marrazo gortzak endu ditu ustez, Iñaki de horrek ustez. Ander ari bai. Ega, horrego, toki. Uste, kasero falta degula, beste gehiena uste bago dela. Gero, potea zailak ere, ez dakit, hortik batzu ikusi dituzten. Ebedo, Josu Aztiria, seguro labea ere bai, ez dakit. Ebedo, gari. Eta, beste norbait botatzen du faltan, edo zein falta da? Bueno, argazkilariak oin dezu aukera, azkar. No, bintu gara. Ba, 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 ba